15 zauri, Karmele jaio. Libre. Gizon baten arnasestua gertutik etxungabe urteak igaro ondoren latino diskotekan ezagutu duzun gizon beltzaranaren ezpain eseak sentitu dituzu lepotik belarri ondora iristen. Ai ama batek ihes egin dizu, eta kotxearen barnean ara eta ona dabil egan orain zure ainea. Txolarre baten moduan bueltaka, ai ama. Dena da beltza kotxeko leihoetatik kanpo. Atzealdean hiriko argi urrun batzuk igarri dituzu bakarrik. Burua atzera botatzean zorabioa sentitu duzu. Gintonika gehiegi dituzu gorputzean. Gorputza mugitzean txikitan amari dendatik ogiarekin batera eramaten zenion esnepoltzaren soinua entzun duzu, glops. Gintonika dabil gora eta behera. Urteak dira ez zenuela gintonika hartzen. Urteak dira ez zenuela horretarako aukerarik. 6 urte, giltzapean igaro dituzunak. Gizonak motorra itzali du, baina irratia piztuta utzi du. Gauerdiko trompeta bakarti baten soinua entzun duzu urrunean. Honek erosoago sentiarazi zaitu eta eskua bere izterrera eraman duzu. Aurrean jarri zaizu dantzan diskotekan, eta gorputzaren atal guztiak mugitzeko erakutsi duen erraztasuna kopiatzeko ahalegina egin duzu. Oso ondo dantzatzen duzu salsa. Esan diozu belarrira, eta gerturaratzean lepo inguruko iserdia nabaritu diozu. Kuban txikitatik ikasten dutela erantzun dizu. Ez daukala meritu handirik, baina aurretik gezur bat ere esan dizu. Zuk ere oso ondo egiten duzula dantzan. Diskotekatik irtetea erabaki duzue 11 dantza egin ondoren, eta kalera atera bezain laster gizonak zure etxera joateko aukera dagoen galdetu dizu. Askoz berba gehiagorik ez duzue egin duela ordu batzuk ezagutu zaretenetik. Zuk ezetz erantzun diozu, ez duzula zure etxera joan nahi. Oraindik gurasoekin bizi zara. Azken hau ez diozu aitortu. Zure etxera ezin zaretela joan besterik ez diozu esan. Auskalo zer pentsatu duen, ezkonduta zaudela agian. Berak ere ez du bere etxera joateko gonbitik egin. Batek daki zergatik. Pentsakor gelditu da diskoteka aurreko espaloian etente. Neonezko latino hitzak bere begi beltzean islatzen direla, orain bain, orain ez. Lepoan duen kateari atzamarrekin bueltak eman ondoren urre koloreko orlojuari begiratu dio eta bere kotxerantz joateko gonbita egin dizu, zure gerriari helduz. Gurasoekin bizi zara oraindik. Etxetik aspaldi alde eginda egongo zinen goizalde batean aurpegia estalia zuten gizonak zure etxera bortizki sartu ez balira eta beraiekin eraman. Horren aurretik Mikelek eta biok elkarrekin bizitzera joateko asmoa zenuten, alokatutako pisu batera, baina goizaldeko bizitak haize bolada indartsu batek bezala airean eraman zituen zure ametsak, mutil laguna, ia zure irribarria ere. Azken hau poliki hasi zara berreskuratzen. Barre egiteko gogo zoroa duzu orain, zoroegia agian. Burua oraindik atzerago eraman duzu eta izterrak zabaldu. Gizonaren belarriari aginka egin diozu. Izerditan jarraitzen du oraindik.
Hartu dituzun tragoek latino diskotekan dantza egiteko lotsa kentu dizute. Dantzan, hastea ere kosta zaizu. Emakume bat bakarrik diskotekan eta gerria horrela mugituz dantzan. Zer pentsatuko dute? Baina ezaguna zaren toki horretan, zurea ez den lekuan. Libre sentitu zara une batez. Eta besoak zabaldu egin dituzu. Egan ibiliko bazina moduan, begiak itxita. Dantzalekuaren erdi-erdian. Orduan agertu zaizu beltzarana aurrez. Bere herrian txikitatik ikasitako mugimenduak harro erakutsiz. 4 hilabete dira kartzelatik atera zinenetik. Eta konturatu zara gaur arte ezin izan dituzula besoak horren beste zabaldu. Galtzarbean airea sartzen utziz. Atxilotu aurretik ibiltzen zinen tabernetan sartu zara soilik irten zinenetik gaur arte. Eta hauetan aurkitu duzun gauzarik ezagunena paretatik kendu zenuen argazkia da, zurea. Gainontzekoa arrotz egin zaizu, baina zure argazkiaren alboan zeuden besteen argazkiak ere. Ez dituzu gaztetxo horiek ezagutzen. Taberna hauetan begirada zaintzaile eta arrotzez osaturiko ari batek lotu dizkizu besoak gorputzera, eta ez duzu besoak zabaldu eta gerria gaur bezala mugitzeko aukerarik izan. Zer pentsatuko lukete? Honi kartzelak ez dio batere mesederik egin. Zuk kartzelako lehen egunetan ziegako kide izandako Marielak bezala mugituz nahi zenuen gerria. Alde batera eta bestera, Espainiak gorriz margotua. Ziegako paretan itsatsita zeuzkan bere jaitorri Barrankillako argazkien aurrean. Zuk ere dantzan egin nahi izan duzu gaur. Marielak ziegako argazkien aurrean egiten zunuen moduan. Eta horregatik jantzi dituzu bakero estuak. Horregatik margotu dituzu Espainiak eta sartu zara sekula zapaldu ez duzun latino diskotekara. Norentzat margotzen dituzu Espainiak, Mariela? Norentzat hemen barruan? Galditu zenion behin batean. Ez zizun erantzun. Barre egin zizun aurpegira, barre ia negar egin arte. Eta ondoren, zinta batean grabatuta zeukan Carlos Vivesen musika topean jarri zenuen. Aurreratzean goizero egingo zuen bezala. Gelditu egin da une batez gizona. Honena, ezerlekua atzera botatzen izango dela esan dizu, erosoago egoteko. Zuk baiezko keinua egin diozu buruarekin eta eskua aurpegira eraman duzunean adurra dariola zaudela konturatu zara. Eskuarekin zikatu eta aurrera egin duzu gorputzarekin. Gizonak ezerlekua atera eraman dezan. Norentzat margotzen zituen Espainiak, Marielak? Norentzat han barruan ez zizun erantzun. Barre egin zuen. Begiak txikituta ia negar egin arte. Komisarian igarotako 5 egunen ondoren paradisua iruditu zitzaizun kartzela, baina aurpegia estalia zuten gizon haien ahotseko ziegako paretetan itsatsita jarraitzen zuten oraindik. Carlos Vivesen ahotsaren gainetik entzuten zenituen. Non dago Mikel, badakizu zer gertatu zaizun hitz egiten ez baduzu, ezta? Ezer ez zenekiela erantzun zenien behin eta berriz, eta benetan ez zenekien ezer. Naiz eta une haietan zerbait jakitea desiratu gizon haien gozea asetzeko. Eta ziegan arropaz aldatzeko prakak jaisten
zenituen bakoitzean, ahalik eta lasterren estaltzen zinituen berriz. Komisariari izter biluzien artean sentitu zenuen metalaren oztasuna ez gogoratzeko. Zure izter biluziak ikusten zenituen bakoitzean, ahots urrun haiek entzuten zenituen. Orduan, Marielari eskatzen zenion mesedez Carlos Vivesen musikari volumena igotzeko mesedez. Azkar, Mariela. Praken botoiak askatuta dauzkazu orain. Kotxeko eserlekuan etzanda, eta gizonaren eskua sentitu duzu sartzen. Ai ama. Eta kontaktuarekin batera Mariela ikusi duzu dantzan. Gorriz margotutako espainekin. Barrezka. Eskuak zabalik bueltaka Barrankillako erdigunean. Carlos Vivesen musika entzun duzu eta une batez Mariela zarela sentitu duzu eta dantzan egin duzu. Izter artean gizonezko baten eskua duzula. Ai ama. Egin duzu oihartzun eta gorputza okertu egin zaizu. Arnasa hartu duzu sakon. Mendi bateko tontorra dirudi zure sudurrak. Eta lorategi bateko lore guztiak ahalegin bakarrean. Usaindu nahi dituzula ematen du. Baina aldako batean gizonaren erlojuaren oztasuna sentitu duzu izter artean. Eta nahikoa izan da hori buruan zenuen Carlos Vivesen musika isilarazteko. Marielaren dantza geldi arazteko. Gizonaren eskuari heldu eta indarrez zugandik urruntzeko. Erlojuaren kontaktuarekin batera non dago Mikel galdetu dizu urruneko ahots batek. Eta zuk utz nazazu erregutuz erantzun diozu. Zure oihuek ikaratu egin dute gizon beltzarana. Gorputza atzera bota du bortizki eta bolantea zorbaldan sartu zaio. Zurbil geratu da, lepoa tente. Bi mahatz ate lodi diruditen begiekin zuri begira. Bihotza zalapartaka daukazu. Berak ere bai, gintonikaren efektua jaitsi zaizu. Berari ere jaitsi zaio. Zure oihuen zergatiaz galdetzeko ahalegina egin du, baina ez zaio ezer atera eta kotxetik irten da. Etxerar joan nahi duzu. Etxean egon nahi zenuke jada. Iluntasunean arnazeztuka oraindik. Eskua eserlekuaren beheko aldean sartu duzu. Potzaren bila, itxu-itxuan miatu duzu ingurua eta azkenean aurkitu duzu. Brageta igoz sartu da gizona berriz ere kotxera eta atea irekitzerakoan kotxe barruko argia piztu da. Begiak txikituta. Gizonari ezertzeko denborarik ere eman gabe. Etxera eramateko agindu diozu. Mesedez, etxera eramateko. Eta txintik esan gabe bete du zure agindua, buruarekin baiezko keinua eginez. Zoroei lasai egon daitezen egiten zaien moduko keinua eginez. Kotxea hiruko argietara gerturatzen doala. Etxeko giltzak bilatzen hasi zara poltsan baina bertan dituzun gauza guztien artean. Espainetakoa azaldu zaizu lehengo eta eskuan hartu duzu. Espainetekoa eskuan indarrez helduta daukazula. Zeure burua ikusi duzu etxeko ispiluaren aurrean. Espainak gorriz margotzen gaur kalera irten aurretik. Eta urrunean, interferentzia baten soinua izango balitz bezala, zeure ahotsa entzun duzu Marielari galdezka. Norentzako margotzen dituzu Espainak, Mariela? Norentzako hemen barruan?